partido oso nivelago izan dara, momentu batzuten bi hauek baina hobeto ondila, beste momentu batzuten guri izan dela, lehenengo demoran itin bat, uste Hernani du baino gehiago izan dela, baina egizera golaukera ige beste dela, sortu ez BH eta ez du, partido bat izan da golaukera oso gutxikua, biharro demoran, uste du baloien zabidan hobeto ongeala, BH egitzela presionatzen biharrengo demoran, lehenengo demoran bezain ondo, eta uste terreno bastante irazi zula, eukik gure momentu, golaukera egiz izan da baita biharro demoran BH bat eukide, porterune zake luze baten ondoren, gure Aramendin aukera hori, eta uste azkenengo orden 10 minutun bitaldek puntu ona mandi dugula, eta galtzeko bildur hori etorrez daula bai bat eta bai bestiek, gauziek berdin zeitzeu, gaurko partidu ikusik justona egondan emaitzen dela, empate bat, errespeto handiko bitalde, alkarri, eta beste jornada gutxo, 4 punton margenakin segitzeu nahiz de golaberajea galdu, baina uste taldie gaur demostra dula momentu honien gaudela, eta bazitien aurrea, deskantzau, biherre bai, eta azterdetien aurrea ziko Baskoniako partio hori preparatzen, beste partio zain bat, hor goxen segitzeko bakigu segin berdela irabazten, atzeko talde batzuek edilago poli-poliki sakatzen, eta uste liga bukaera lehenko urtin bezala emozionantie eta tentzio handiko izango da, eta ni izte uste hundi gene Hernani eta gaitasunaren ligi bakarrianik, uste beste talde asko gaudela horatzetien bai Real Union, bai Mondragon BA, gaur emutriku irazien du, Arretxabaletare hor da, uste hundi gene amai jornada behatzi gela eta puntu asko dela jokun, eta zegin behar dela guk gure fuela egin eta gure lan egin. Bakien un partio zail bat, kampionu horretik, eta bakien gure atzetik 4 puntu lezabera, eta bukaeran ez galtzeko oso importante zela. Hori, fuerte erten dugu, BH fuerte erten dugu, da hori, euskedet leheno partin BH pixket eixo zindilago baino, sufritzen jakin dugu, da bukaeran deskantzure 0-0 etorria. Biharregun oso fuerte erten dugu, guke, da hori biharregun lutzizago pixket keixo izen gala, da partidu irazte hori aukera ekitula ez, da hori, aukera gutxuko partidue, da 4 punture biharrena, da zein ber.